esango nuke ipuiak ilustratzeari dagokionez, nire lehenengo ipuia izan duaz, eta arte marrazki biztudunak asko inditut, komikiak ere asko inditut ipur belutzen, eta guan irrian nabil, eta publizidadeko, eta haintzinek esan duen bezala. Baina ipui bat, lehenengo ipuia da ilustratzutela, eta pixkat berezia da, Mateo dena berdina dela, komikia, marrazki biztuna dena berdina dela, baina gauz bakotxak berezia daka. Eta ipui bezala hau lehendaziko izan da, eta ilusio berezia egiten zin, eta pixkatzea da, nahizu lehendaziko ondo batetzia, eta suerti okidaz, eta Peruk pasatako, Peruk egindako historia, nahi ongi etorri zait, nire estilorako, eta nik iten duteneako ongi etorri zait. Eta testuak izan lehik kriston kalidadekoa, baina zuk marrazkilari bezala ez bai ez du heldulekurik aurkitzen, ez bali makizu nondik heldu, testu oso izan da, baina zu hor gehatzen zara. Eta kasu honetan, historia, elkarretik pasazia denean esan zidaten, nola aurrak bakarrik, bi aurrak bakarrik atzen zila etxian, eta inbertzala pixkat adirazi bakarrik gehatzia, aurrak oso txikia ziren, etxia oso ondila beraientzat, etxian onditasuna, beraien txikitasuna, eta orduan perspektibak esageratu zori adirazi posible zala, eta orduan ala zen, testu hori tokatzen ziren, eta perspektibak exageratzia dena eta deformazioak eta kasuzioak nahi ongi tortzen zaizkiz, nire estilorako ez, eta orduan testuakin suerte izan duet, ongi etorri zaiolako nire ikeko moduari eta kontentu guztu haitunaz.